Arratsaldeko 3:23 bueltan da kirolunea astebeteren ostean, eta gaur hasiko da baita ere binakako B-serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako 10. jardunaldia gaur emango zaio hasiera Oionen eta igandean amaituko da Mungian. Gogora ezagun lehenik eta behin sailkapena nola dagoen txapelketaren une honetan. Dario eta Loza dira sailkapenaren buruan 8 punturekin, 6 dituzte urrenez urren Muruak eta Gabirondok eta Peñak eta Salaberrik, 5 dira Salaberria eta Gaskue 4. postuan, 5. eta 6. postuan 4 punturekin Senar Ugartemendia eta Amiano Eskiroz, 7. birekin Zubizarreta eta Aranguren, eta 8. azken postuan puntu bakarra eskuratuta Rekalde eta Bikuña. Beraz, jardunaldia hau funtsezkoa da zenbait bikoterentzat, beste zenbait bikote finalerdietarako txartelak eskura ditzazkete jada zuzenean sailkatzeko ere, eta Oionen Agirrek eta Morga Etxebarriak biek ala biek ordezkapenak egingo dituzte, Peña eta Salaberriren lekuan jokatuko dute, batetik Jonander Peñak maila nagusiko partida jokatuko du bihar, eta Salaberri berriz oraindik ez dago jokatzeko moduan, eta horregatik beste astebetez Aimar Morga Etxebarriak ordezkatuko du gaurko kasuan Oionen. Beno, hemen atzeko kuadroetan Ugartemendiak dominatu beharko luke, kontuan hartu behar dugu Asier Agirrek aurrekoan jokatu zuela bere lehen partida txapelketan, kasu honetan Peñaren lekua hartu zuen ere, eta 22 eta 21 irabazi zieten Bakaikoa eta Arangureni. Beno, hemen Senar eta Ugartemendia izango dira favorito, iruditzen zait gora egiten ari den bikotea dela. Hor Ugartemendiak izan zuen txakalaldi txiki bat zenbait jardunalditan, ezin erregulartasuna lortu eta atzetik pilota kendu ezinik, ezin dominatu zibilizela, baina azken partida hauetan hobeto jokatzen ari da. Aurrekoan ere sekulako pasara eman zieten Gasteizko hogetan Amiano eta Eskirozi, eta horrek noski motivazioa emango zien, eta gaur Oionen playoffak bermatzeko partida horietako da jokatuko dute. Aurrean Ugartemendiak zuloa ireki ezkero Senarrek ere Agirreri jokatu diezaioke, ikusiko dugu ea zenbateraino joaten den, baina hala ere Senar ongi ari da jokatzen, pilota ongi luzatzen, eta luzatzen badu hor Morga Etxebarriak sufrituko du, bere bila joango dira ziur aski, eta horregatik Senar eta Ugartemendia favorito. Bihar Buñuelen Dario eta Loza Salaberria eta Gaskueren aurka. Hemen Salaberria eta Gaskue hartuko ditut favorito, ez da biltzala oso fin azken jardunaldi hauetan, baina aurreko urtean ere oroitu behar da, nola aritu ziren txapelketaren hasieran, egia da orain hau da lehen fasearen ia amaiera dela, 10. jardunaldian gaude, dagoeneko 14 dira, eta Dario eta Loza asko jokatzen ari dira, jada hortxe dituzte finalerdiak playoffak ziurtatuta, baina finalerdietara zuzenean sailkatzeko postu hori ere hortxe daukate. Gaur irabazita nik uste jada finalerdietan izango direla zuzenean, matematikoki orainik ez bada ere, baina oso gaizki egin beharko lukete ez zuzenean sailkatzeko hurrengo partidetan. Gaskuek atzean Loza dominatu beharko luke hasiera batean, kolpe biziagokoa da, ezker horman ere gehiago sartzen du, eta Salaberria konfiantza gehiagorekin ari da azken bolada honetan. Dario ikeragarri jokatzen ari da, baina hemen Salaberria eta Gaskue hartuko ditut favorito. Bihar Lizarran, Remontibal pilotalekoan, Zubizarreta eta Aranguren Amiano eta Eskirozen aurka. Zubizarreta itzuliko da, joan den astean ez zuen jokatzerik izan eskuetako arazoen ondorioz. Hemen Zubizarreta eta Aranguren ikusten ditut favorito. Aurrekoan eta pixkanaka ere Amiano eta Eskiroz bikotea ongi hasi zen, baina azken jardunaldi hauetan ez gara fin ikusten ari bikote urdina, eta aldiz egia Zubizarreta eta Aranguren ere ez dabiltzala behar bada fin hor sailkapenaren zuloan daude, baina bihar irabazi ezkero eta
beste emaitzen baitan egonda, oraindik ere aukerak badituzte, eta ikusiko dugu, ea zenbateraino behartu dezakeen Aranguren ekatzean Eskiroz, Amiano ekidin behar dute, hor aurrean sekulako arriskua baitauka Irungo aurrelariak, eta ea zer gertatzen den partida horretan ere. Eta igandean esan dugu amaituko dela, Mungian, Murua eta Gabirondo, Rekalde eta Bikuñaren aurka, hemen Murua eta Gabirondo ikusten ditut favorito, Rekalde eta Bikuña jada ondoratutako bikotea da, aldiz Murua asko jokatzen ari da, ikeragarri ematen pilotari, aurrean bukatzen, oso inteligente jokatzen, eta Arkaiz Gabirondok lehengoan Luzaiden ez zuen jokatzerik izan, baina orain itzulita eta eskuak hasiera batean ongi edukiko dituela, atzean nik uste Muruari lagunduko diola eta horregatik eurak hartuko ditut favorito. Ikusiko du, ea zer gertatzen den, beseriaren kasuan, bihar itzuliko gara, Zubizarretak eta Arangurenek Amiano eta Eskirozen aurka Lizarran jokatuko duten norgehiagoka horrekin.